Bizkaiko nire lagunaz, galdakako eskolatik edorrunaz, eta, bueno, hemen palerin moduen ikusten arte kompetizioan, ez? Eta, bueno, atzo hori ginen palerin, ba, hiru platera egin behar dituen, nire konplatera, eta posta, uste, armatu behar dituen, eta bigarren platera beraik esatik ziguten. Gaur, pintzen moduen hiri behar gara, ba, kidei laguntzen eta, bueno, ba, urduritasuna eta hori da nabaria da, eta azkenean ba, puntua galtzen dutu, baina, bueno, azkenean ondo jartzen dut nuen, abentura hona izan zen, eta hori, gomendatzen diot, tokatzen zaion izango, hori bai, hori nagoa, etortzea, eh?